Denbora, urteetan, minututan, segundotan, bihotzaren taupadetan neurtuta. Gaur, aizkorakadetan neurtuko dugu denbora. Bizitzaren enborretik eranztutako espaletan. Espal gozo, xamin, testura eta forma askotako espalak. Aizkolariek osatzen dute aizkolaritzaren historia. Aizkolari guztiek. Baina Inazio, Xavier, Jesus edo Jose Inazio gabe, aizkolaritza elitzateke gauza bere izango. Garaipen handi, historio epiko osatuta dago familiaren historia. Baita desilusio eta etxipenez ere. Bizitzak botatako erronkak, aurkariei botatako desafioak, azkenekoa Xavierrek, Harria Bosgarrenak, Iker Bizenteri jotakoa esaterako. 6.000 euro eta ohorea jokoan. 3 urtaroko urterik ez dagoen bezala, 6 eguneko asterik ez dagoen moduan, harriatarri gabe aizkolaritza ulertezina izango litzateke. Errezilera joan naiz aizkolari familia ospetsu hau ezagutzera. Gaur, sagak saioan harriatarrak. Inazio Orbegozo, Harria Lehena, 20ko eta 30ko hamarkadetako aizkolari handienetako bat izan zen. Sona handikoa da 1935ean Agineta aizkolariaren kontra jokatu zuen desafioa. Harria Bigarrena, bere semea, 70ko hamarkadako aizkolari sarituenetako bat izan zen. Euskal Herriko txapelduna, Espainiekoa eta 4 aldiz mundukoa, Euskal Herriko taldearekin. Sekulako jendetza biltzen zen, parte hartzen zuen erakustaldi, erronka eta txapelketetan. Xavier, Harria Bosgarrena, Harria Bigarrenaren semea da, eta batez ere desafioetan parte hartzeagatik da ezaguna. Azkeneko erronka, Iker Bizenteren kontra adostu du orain dela gutxi, eta aizkolaritza munduko aurtengo norgehiagoka garrantzitsuena izango da ziurrenik. Ara, hemen ditugu, gura etxa semeak. Ongi etorri, zuen etxea. Inondik ere. Ezkerrik asko. Jose Inazio, zer moduz geha. Jose Inazio Orbegozo eta Xavier Orbegozo. Harria Bigarrena. Hemen gaur gozo. Gozo biak. Bai. Hemen gozo Orbegozo. Bai. Humore honian beti. Bueno, beti ez da, iziten erresa, baina batzuten maike asko balio du. Bai, ikeragarri. Ikusten duzu, bildain basarria, ara, plato bihurtu dizu. Zeitxura hartu du. Dotore, bai. Oso elegante. Eseri, lasai, berriketan hasi. Hementxe? Bai, hementxe. Bildain basarria, hauxe izan zen duten. Zuen bizitokia, Xavier, zu bertan jaioa zara? Bai, hemen jaio naiz, bai. Oroitzapen asko, pentsatzen dut, bitan errea zaizu, ez? Bueno, ni honea etorri izkio behin errezen. Amak harrapatu zuen bi aldiz, errea. Amak, bai. Ni Loiolatik etorria behintzen, nire masti eta amengua. Ni hemen bizituritzen, hau gamen sortu dira. Zuen sagaren lehenengoa, esango genuke, Harria lehenengoa, Inazio Orbegozo. Inazio Orbegozok eman zion hasiera harriatarren sagari. Harria lehendabizikoak 5 seme alaba izan zituen. Hoien artean, Jose Inazio, Harria Bigarrena, eta Jesus Mari, Harria Hirugarrena. Harria Bigarrenaren semeak dira, Iñaki, Harria Laugarrena, eta Xavier, Harria Bosgarrena. Harria Bigarrenak badu alaba bat ere, Lourdes, Aritz, Harria Seigarrenaren ama. Geroxiago etorriko dira guregana Lourdes eta Aritz, baina bidaia Jose Inazio Harria Bigarrenarekin eta Xavier Harria Bosgarrenarekin hasiko dugu. Guztiak Harria Lehenaren oinordekoak. Gure zen Azpeitiko Harria Baserrin jaioa. Horti datorre gure Harria izena baserriaren sustraia da. Bakizu, aita beti Harria deitzen zioten, da geoniaren semia eta Harria, neire. Hori galditu zaizue denoi. Bai. Sagari izenarek eman zion. Harria.
Ni sortu berri jan, bai, kortaikin apustu famotuzua egin zuen azpeitin, da gero ondoren Gartziarenakin, da horri bilizen, azkenok urteetan, berroita marrutekin bilizen apustutan. Ni orduan sortu berri jan izan, naiz goatzen, baina batzukin goatzen naiz. Zurtzen bat urte orduan? 3 urte edo izango nituen. Eta gogoan duzu, alare? Zerbait bai, goatzen naiz nola etorri zan, bazuen kajaga bonbon nola ekarri zuen. Jontxo. Apustutik etorrita, da orduan zerbait entzuna, apustu kontua, bagizu zerbait grabatua badaukat. Begira zer daukadan hemen, 2 dozena arrautz dauzkat. Bai. Baina ez hau bakarrik. Beste gauzatxo bat ere, gordeta daukat hemen, agian asmatuko duzue. Zer gordetzen duen erretilu honetan sarbilleta honen azpian. Bai, hor egongo da txuleta. Ez bakarra. Joder. Kilo terdiaragi, 2 dozena arrautz, Bai. eta oliasko erdia, oliaskoa jaten omen zituen, aita zanak, Oilua. oilua. Hor ikusten di, 2 dozena arrautza, lehen bizitiken, hoien gorringua jaten zuen pontxein da. Bai. Da, 3 txuleta hemen ikusten zuen bezala, goizien bat, eguardin besti eta iluntzin bestia. Jate omen Ez zuen, apetito makala izango. Da, beak esaten zuen, lehen bizitik jate omen zituen. Baina gero, apustu itxarrena beak esaten zuen, hoi jati zela. Bildurrik handiena, entrenamentu baino hoi jati. Bai, Bai. Toizatik. Bueno, bakizu, egunero 3 txuleta jaten hastemazea horrek bete iten du. Da, 2 dozen arrotza, da hoi edana jaten dizu, eta ematen diozu gibelai apustu naldien palizak horra. Bai. Alimentazio aldetik ederki aldatu dira Bai. gauzak, ezta? Baina gero beha sobratzen, hasi zen jan ezina, eta sobratzen da, morroi hemen zan, flako zamarra, eta gure earkik izen du mentzen. Zoi afizioa aitaren gandik, jaso duzu? Etziran garbi izan bada, aitak zartu afizioa, kanpoko jendiak. Galdetzen ziran beti jendiak, ze, aitea haineko aizkolai ateako alaiz da, ze aizkoan entrenatzea alaiz da, bazan mendizabaleo baserri baten, aitona bat, da, torrena zea, josinizio, ure otezan pozik geni aizkoan ikusten, ni 7-8 urte, da hortigen zartu zitzaten kriston afizioa. Aitak, barrendik igual nahiko zuen, baina pentsako zuen nitzala aterako edo ama gutxigo berriz. Amak esatezin, bai, aizkolan zertako, aitak paranda beste getzian itzen da beti horren kontra zen. Baina gu isilka, gehen gaza, Eskutuan, jute zinetan. ba, izkotun gute ginen mendira. Nik 13 urteako eozin nuen aizkola, ganbaran izkutuen gorde, aita da masista juten zinean, aide mendira. Eta zuk, Xabier, aitona ezautu zenuen edo zer itxe zaizu? Bueno, aizkolaria behar bada, zion aizkolarik ondentxuna zala, baino prestatu be ibiltze zala, batzuta baino apustu serikoa zanean da, benetan prestatu zenean oso aizkolari kontraio gorra zala. Bueno, Lourdes eta Lourdes. Hemen, Arriatarren, amak, amonak, emazte hoia, arreba, zuek Arriatarrez inguratuta pasa ez du bizitza. Denak berdintxoak izan dira edo oso diferentiak elkarren artean? Oso diferenteak. Gure gizona eta naia oso diferente dira. Aitonare oso diferente izan. Sagaren sortzailea, Ignacio Orbegozo, nola gogoratzen duzue? Ni beintza gogoratzen dut Aitona oso goxoba bezala. Eta oso lasaia, oso pakeotsua. Eta gero gustatzen zitzaiona baserri girua. Animalik, eta, bueno, mendin zehar ibiltzia eta hori dana. Lasai ezana, gure Aitona. Lasaiena. Eta bere onduan beti ote zinan guztua. Beti, patxara kristona zekan, bai. Eta zu bezalako bilua bati esate baterako, ipuia kontatzen zizkion, abestu, historia kontatu, ez? Etzan izuna. Gehiago gustatzen zitzaion, behakin ibiltzia. Aha. Bai, laguntzen baserriko lanak eta egiten, eta hori dana. Laguntzen ez dakit igual molestatzen, baino behintzat horri biltzen ditzan behakin bai. Area gora, bera, ganbara, belarreta, astu hartu, eta ni oso guztua guten ditzan baserrira. Bai. Horretzapen goxo hori baduzu. Oso, bai. Aita nolakoa izan zen entzun dugu, Jose Ignacio, eta zu nolakoa zara?
Bueno, hori bestek ezagut. Ni pentsatzen ona naizela, eta langile eta pixkat igual familiekin beharrain ez nintzen egoten, gehiago juten nintzen, mendila lanera edo nik askotan esan dut. Konbazio, nik askolai ona izan naiz da, onena izan naiz da. Ezatie, baina hobi izaten da kanpoko jendiek ezatia. Baina zure burua definitu beharko bazen du, ze esango zenuke? Gustatzen zait, txiste kontatu edo ertera zelebratzu egiteko eta jendi parre inazit, gustatzen zait jendia konten egitzeko eta inokin azarratzeko ena izkapaz. Ez da egit semea doze ongotean. Zu nola ikusten du zaita, Xabier? Bueno, bai, beti launtza berri zinden nien, beti horron da. Eta asarretuta hola ez da, eta inoiz somatu. Asarretuta bai, baina hola berriz askidatzeko mun ez. Aita, Harria Bigarrena ondoen ezagutzen dutenetako bat Jose Mari Iriondo kazetaria da. Gaztetandik ezagutzen du Jose Inazio, eta berak egin dit haren izaeraren deskribapena. Aizkolari eginda ezautu nuen. Aizkolari eginda. Jose Inaziok sekula behin mesede bat eskatu, elkarrizketa bat egiteko edo eskatu, eta sekula inoiz etzidan ukatu. Jose Inazio horpegozo Harria Bigarrena ongi etorri. Bai, igualmente. Jose Inazio horretan izan da oso leiala, zabala, simpatikoa. Itzik sekula ukatu ez duena. Eta geolen esan dean bezala, izlari oso dotorea. Harria izan da, alde batetik baserritarra, baina bestetik oso mutil urbanoa. Iruditu izan zait, aizkolari ona, baina batez ere gizona. Gizon harrigarria iruditu izan zait, Jose Inazio. Eta berak entzuten duenean pentsatu lezake, losintxetan, zurikerietan ari naizela eta ez. Lore polita bota izkizu? Norbeak behar nolako izendan ondo esplikatzia errexar ez da. Oin, bera inguruan ibiliteko batek hobeto jakiten du. Zu lore batzuk entzun dituzu, baina zai semeari buruz loreak botako zenituzkeen edo estutik hartuko zenuken. Nolako da, Xabier? Nik askotan pentsatu izen dut beregatiken, bere lekun banegoke onuzkio txapela jantziniken. Pentsatu izan dut askotan. Dauken abildadiekin, da nik prestatzen dauketan jakindurirekin, egin duen baino gehiago balezakela. Eta, Xabier, noiz hartu zinen aizkolari familia handi bateko parteia zinela? Behin 12, 13, 14 urte ezkeo ja, kalian da jendiek eta gogorazte izu. Ze familitakoa zean, kontuatzen aztetzea, gauza asko indako familian jaiotakoa naizela, herri kiroletan behintzat. Eta noiz erabaki zenuen, ni ere aizkolari izango naiz. Gaztetan da 12, 13 urte ezkeo ja plazan hasi nintzen. Eta 16 urtekin jokan dut uste horreneko jokua. Eta lehenengo paus hori ematea kostatu zitzaizun edo horrexa zitzaizun? Ez. Guk gauzak errexu izan ginen. Etxien erramintak, egurra etxian. Beak kontatzeit dituen penuriek ezin ginen pasaguk. Ze, bueno, zuere harria tarrazara, eta horre batzuetan lagundu egiten du, baina neurri batean zama ere izan liteke, ezta? Bai. Zama dezentia, bakutzak bere karakteristikazka, eta nik ezin deten atea horreneko abantara hoi, ni naiz hortakoa, ni gehiago guztua biltzen naiz lan luzeuan. Tego barrendiken dena ateatzen duen edo ez, hori beha ikusi berdu. Nik eroitzeaino jotzen nuen. Da haustut ikusi inoiz hortaino jotzen. Bota jo. Eta, Xabier, aitaren esanak, aitze aldituzu. Aitu bai. Aitu bai. Gero, erdikin. Saietzak, eitzen, ez da errexare ofizio gauza asko eskatzaituna da, eta, bueno, gauza asko die landu beharrak, teknika, gorputza ere bait, eta, bueno, seguramente indetena baino aizkoanalari gehiago izan nekien, bai. Gero ez du erresa izan behar, mito baten semea ere izatea, ze, pentsa ezazu, behira zer daukadan hemen. Hau, edozeini ez diote egin. Zure liburua egin dizute. Joseba, az estudia daukazuna, zenbat gauza eta zenbat bitxikeria. Pixkatan kasbora da, baina, bueno,
Ez da gaizki. Eta gaina, bueno, ikusten da, hemen historia ere badagoela, za? Bai, historia bada, bai, nahiko historia. Joseba, 3 argazki liburu egin dituzu. Bai. 3 aizkolariren inguruan eta gentilak izena aukeratu duzu. Zer dala eta gentilak? Bueno, hori ziren persona mitologikoak, beti basoan bizi ziren eta indartxuk, eta nik uste antzeko parezido gaur egun, hori diela, aizkolari hoik. Eta 3 gentil aukeratu dituzu. Astibia, Arria bigarrena eta Mindegia. Arria bigarrenak zer du gentiletik? Bueno, lehendabizi planta, gentilien planta daka, indartsua. Basoko gizona, baino baka ere bai, kosmopolita ere bai, pixkat mezkla hori egiteo, personalidadeko gizona izatea eta gero plaza gizon. Orduan, jenden aurren da bai daka bere txispa. Hemen esate baterako, Irribarretxo. Bai. Humore handiko persona da, Arria. Humorekoa bai. Humoreko persona eta plaza gizona. Nolakoa da Arria kamararen aurrean? Oso koketoa. Bai, Bai. Enuk esango. Hoik bete ituitzen leheno 5.000 persone estadio bat, frontoiak, dena bete. Jendea da oso zauna eta bere buru ere bai, zandu dituen du ez. Planta honekoa dao, itxura honekoa dao, eta kamara horren de bai, bueno, zain duitea bera. Bai, eze jentea da, esate izu, bueno, alde hau ezatero edo alde hau bai edo. Ez, hainbeste ez. Baina beha ondo nahoz, eosin detaile ikustitu, eta bere izpilun, ondo jarri, eta hortik aurrea, fotografo lana. Argazki asko aterako zizkitu zen, Jose Ignacio Bañola, modelo lanetan eta gustora biltzen zara. Apaina agertzea guztia ez zaizu? Norberak bere burua erakutsi behar du zertaino den pixkat erakutsi, ezta? Da, hortan gustatzen zai pixka bai. Hau, sekretuen erie da, ez diot, inoiz izan. Baina, Amerikatik ekarriteko galtza zurik manitxun, da, galtzaile jantzi, konpazio eta jun ezibizio batera edo eta kamiseta neure gustoku baldin manun, da, ikusi ne burua, jo, ondo nitxiok, iten izan aktibatu askoz gehiago. Zure buruarekin gustoak ere laguntzen du alegia. Nei horrek ematen ziren indar bat. Nitzan erropa estu zalia, erropa ajustatu zalia, da ikusten manu ne burua ongi, egitezin horrek, trongoen jarrit aizko hartu eskuen, eta jendie behira eta pentsatzen nun gaur, nahi kristau egetzi gaurretik eurrik mostuko. Marketar ere pasa nahi nuke. Txapel asko, sari asko, baina ez dakit zure kutxunenetako bat ez ote den hortxe daukagun hori. Munduko txapelketaren trofeoa eta txapela. Bai, egia zamer bada, dena dira pozik hartzen diren trofeuak, ez da? Baina kanpeonato mundu, bai, hori nik klaru zamar neuken irabazikoen dula por ekipos. Baina, jo aparte zaun hori por individual. Hori biegatan itun, hori niretzako egun handi izan zen. Baina hemen, atotxan 76an, zuek txapeldun atera aurretik, Australiarren kontra ere jokatu zen duten, eta lehenengo hartan haiek irabazi zuten, ez da? Bai. Zer aldatu zen? Hor aldatu ziren gauza asko. Orduan geunduen ubentsunak ni Mindegia eta Astibia. Ekarri bertzula ekipo bat 3 eskolai Australitik eta berre jokatuko alginun. Eta ze pentsatzen duten, etziala iritsiko zuen mailara? Hoxe, pentsatzen dula denak. Baina mailara iritsi ziren, eta jipoia eman zieten euskaldunei. Australiarren prestaketa hobea izateaz gain, beren aizkora bitxiek ere, matxete itxurakoak, zerikusia izan zuten Australiarren garaipenean. Arria bigarrenarekin munduko txapelketan Miguel Mindegiak parte hartu zuen. Ara, Miguel! Bain ere lanian. Hori kasi ginen da. Bai. Hola, saitzei hori ike. Bueno, paraje ederrean bizi izate, Miguel? Bai. Hola, ganadu genda bizi izateko eta ez teleku adresan, Jarki, zailduta zaudeta zuen hemen. Bueno, zailduta bai hemen gogorri marraziak. Ba, gaur gogor nik egin behar dizu zuri, Bai. Miguel, orain ere pozik, guen dala gutxi, hortxe omena ditxo bat egin dizute, liburua ere atera dizute, pozik egoteko modun, inundik? Bai, ala da. Enuen espero nik
oroitzen zen egin eta ez da. Asko, oroitzen gara zurekin, izan ere sekulako ibilbidea egin duzu, eta hasi ere gazte, lehen apustua nahiarekin gainera, ez? Gu bi anaiak eta beste bi anaia, 18 urte azken ordu. Hola, gazte xamar zinetela, bapardian hemen australiarrak azaldu ziren. Bai, ez genuen espero. Hemen entzutek ez gendu, ginoain bezala eskolari bazaudene beste lekutane. Hemen lehengoz australiarrak etorri zirenean, elkarrizketa grabatu nion, Arria eta Mintegiari. Eta esan nion, ze iruditu horrek harrituen aizkora horiek, eta Arriaren erantzune izan zen, nik etzekin motel, aizkora indio horiekin, hauekin apustu erreza zeugau. Da, haiek etorri ziren da egurra eman zuten. Da, orain ez dute hemengo aizkorarik erabiltzen. Aizkorak eta aldatu intzen dituzten, ez? Bai, hemengo aizkorak gebiltzen gu, eta handek etorri zeien aizkorak materialagoa zaugien, eta gero baliatu ginen. Berriz jokatzeare, munduko txapelketa jokatu ginen, hande urte betera edo. Eta ginen Arria nahiak eta ni, eta hipoia erra eman zuen. Mila 1970ko hamarkadan, aizkorak sekulako jendetza biltzen zuen bere inguruan. Munduko txapelketek batez ere. 1976koan, futbol zelai bat atotxakoa jendez bete zen. Arria bigarrenak Euskal Herriko taldearekin munduko 4 txapelketa irabazi zituen. 1976, 1979, 81 eta 82koa. Arriak esan dio, bere ustez zu zehala aizkolari konpletuena. Zu nola ikuste zu, ea? Bera, aizkolari hoguena, izan zen, lan motzoitan, motzak eta bai, lan normal batzutan. Aizkolea handia Arria, hori ikusita dago. Eta nola konpondu izan zate elkarrekin? Oso ongi, bai. Australia eta elkarrekin askotan ibili gara, eta habitazio berean loginezeo bai, eta hartu man ona. Eta Arria bere simpatiko da, eta herri partxo ateratzen zaizu zeatik, eta ez izo herri partxo. Bueno, bai izo, historia asko eta, tartean da, izaten baitea eta... Bateren kontatuko, jaso. Ez, Arria bete ateatzen zizun humoreko bidea eta ba. Kontrario handiak eta laun handiak. Bai. Beira, hor viaje luzien guteko eta konfiantza hartzen duzu eta beti Mindegiakin hartuman asko izan du nik, ezibizio asko elkarrekin ditut eta plazan behar duzu kontrario izan. Hortik kanpoa, bueno, da, ni guatzen naiz, Australiatiken karta bialu zioten horri, Rafael Agirrei, da, emitazioa, hango guen nahi kampeonatu mundo jokatzea juteko. Da, enu egun nahi nik, esan nion Rafael Agirre, ¿para qué voy a ir? Ya he estado antes 2 veces y... Hombre, José Ignacio, es una aventura más para ti. Azkerago animatu nintzen. Bate biletik gabe atean nintzen Australia juteko, eskuan. Nola bate biletik gabe? Biletik patu ez haure, baina nik jaso gabia behintzen. Da, zondikan, bueno, tu bete a zondika la información, recepción eta ezagan nahi bilete. Anatea ziten, baina Londreseago bakarrik, da. Gio Londresen gauz behar inber nuen. Anaz izan, ordena horietik itakatiki botoi pile bat izakatezion, da neba eta noiz azalduko tean biletia. Da, alako baten rat, atea zin, da eman zien, bueno, horretxe tranquilo nintzen. Da, egun guztia pasatu nuen, aeroportuan, mundu guztiko raza pasatu zan ere, hor ni hasi Indonesia eta egun guztian. Atea ginen, bai, ginen aeroportu batetik beste alde ginen, helikopteruen eman ginen zen, leku batetik besteak, autobusu ginen, bai, denin ibilen nintzen. Aizkoak hartu, inglesez bateak ginez, Londres luzia pasatu nuen, ez da ginik nola bilin nintzen, baina aliatu nintzen. Hemen lan asko dago, baina egitea da zuek pasaizo franko ere izan dituzuela, zer kontatua baduzue? Bai, toki frankotan ibilia, aizkola dela media. Arria hor beira izango dugu, guain, eta arekin pasatakoetatik, hola, besteren bat gogora atorkezuna. Bueno, aeroportutan da. Madriden. Madrilen zen da. Aizkorak emezkien kajan eta han galdetu zioten keile baixai da. Armas, nik horrexi. Arroko eritz bezala, armas, esaman nuen. Hostia, han etortzei handik eta mendik, zapel gorri bitatik.
Aizkorak, hantxe kaja. Aizkorak, eta oike armak izango zinba. Bai, gaurko gintza, bai. Den baitan zen iduitzen armazien baino. Honik ataltzen jaten ati. Eta egit hortan bugatu zen beti ere. Eta horrelako esan, zein zan pixate hausartena edo. Harria duzu? Bai, lantzatu xeo izan du da. Bai. Lantzatu xeo, ne, hori guten zaten atzetik. Hori guten zen legura. Hori zin, Inglesez eta, ez zineten ba, Bueno, asko inglesez moldatuko, hitz xe bai batzuk edo. ikasten diet, zabiltzala hitz batzuk ikasten diet, eta Esate baterako ura behar balimatzen duten, ura inglesez esatzen zen duten. guri galdetzen zerbait eta no speak English esate ginen da, speak Franci, no speak Basque, esate ginen guk. Da, angel ditzen ziena, zer ginen, indilo ginen, euskaldune ginen, ziotak erik ematen. Ba, jakin nahi nuke, ea nola eskatzen zenuten orain erakutsi behar dizudan edari hau. Ea asmatzen duzun zer den, hementxe prestatuta daukagu, hartzen aldiozu tangera. Bai, hoi zebe nahi, Bai, Bai. bakarrik, whisky, probatu nahi aldezu pixan. bai, prato. Ea, Bakarrik ez, ondo ea nere. preparatutakoa dan. Bai, Oso ona. oso onalda. Bai. Oso ona dago bai, eta antzea dugu kristona aneate genduna. Elko Nevadan, Amerikan, eiten da Euskal Festa, hango Euskaldunentzako oso importanti da hori, festa hori. Hemen aiatze gineni, bagizuan, bero iten zuen, Eta antxekese zenuen, hau eaten. da hori baino fuertio bazan beste bat, bazkal aurretigen trepatzen zuten. Zenba lekutan izan zera, Jose Ignacio? Toki askotan bai, Nevada, lehenbizik urtin Nevada junginen, baino gio, Renon, eta Kalifornin, Oregonen, da Wisconsin, han badunik munduko txapela eta ia tronkoate baitzen. Eta familia bizitzan eta aita kanpoan ibiltze horrek eta bazuen eraginik edo... Ez, normaltza bezala beti hartu izen dugu, esibizi guazala, zea zala, beti izitzen zehose, eta bueno, txiki-txikietik hoxe ikusi genuen da ala izen zen. Zu Lourdes txikitan eta nola ze oroitzapen dituzu? Nik aita beti, bueno, kanpuan. Eske, a ber, basuan lan aitezun, orduan beti kanpuan zebilen. Gero, astebukeratan da beti esibizio pila bat itezien leno, eta orduan beti herri guztietan horretzear horri biltze zan. Hasi larun bata, igandea, osea, iluntzian etortzen zan etxea, eta ia eske ez genduen ikusten. Beakin ez baginan juten, aitaia ez genduen bat ikusten. Eta gutzako zan, itxian eotia jai baten, egun guzti gukin jolasian, hori oso rarua. Bai. Oso rarua. Elurra itezun batian, benga, bola ingo deu elurrakin, da gutzako zan kriston festa. Aiteakin nola disfrutatzia momentu hori. Eta inoiz komentatu jozu berari hori? Ez, zertako gaina, eske hola zan dakito. Eta gero akordatzen naiz ni beakin basoa naizeterun lajun, eta esaten nion, beakin lanian hasiko nitzala, o ez dakize, eta esaten zian, bai, etorri zunekin. Eta, klaro, esaten nuk, ze ondo. Saia beakin nahoen guzti, baina jartze zian, beno, zubitu, keixak bildu hemen, o sagarra bildu, eta beha lanea gutezan, danian usten inun, eta esaten nuk, jo, berdin, berriz hemen naho, aitea lanian, dani hemen. Ez du, Jose Ignacio, hola opariak eta ekartzen altzen dituen zuk. Bai, nik goatzen naiz, ni Australia juten itzenen, da Andrientzako, goatzen nahi, lehenbizi Australian izan nien, reloju eta nola karri nizkion Andriei, bai. Ara, bera zein daukagun hemen, ongi etorri, Lourdes, zuk ekarri txozo. Nik ekarri ditut, bai. Eta gordeta, zeneuzkan, aitak ekarritako opari horiek? Bai. Gogoan alditzuzo opariak, Jose Ignacio? Bai, baziren, gehiore baziren da. Eta bien, nondik ekarritakoa dira? Zu gogoan duzu, Lourdes? Bai, numaiten aurtik gari. Bai, bueno, hau adibidez niri ikarri zian. Karamelo falta hor. Bai, karameluk eta giltza falta. Gero haure bai, olakok eta asko ekartzen zituen. Hango tipiko, armako... Bai, oide die zeak mandaku, como trofeo. Hori da. Trofeo bezala, emandako aldi horiek, Ara? Eta, gero haure bilatu gendun lehengoko baten, Campeón del Mundo atea zunian, banda. Ederra, politak, hemen txautzeko ditugu. Eta, gero olako tipikoke ekartzen zituen, alfombra, o mantelak, o... Ez dago, esan barrik nondik ekarria den hori, Hau, beha daka izena eta dibujuk eta dana.
Eta orain, hola gaztenei begira, nola uztar daiteke kirola eta familia? Bueno, zaila, pixkat, baina bueno, inleike. Igual leheno bezala ez, baina inleike. Nahi zen izkeo, karo. Atxien pixkate konpresio pixka behar du, zeiken naizean, bestela egunero aste bukaera kanpuan, pixkat astunak gatzea. Hoxe daka ofizio honek eta espaldena do konpresioi, elitzake posible izango ikia. Guk hiru iritzi txo ekarri ditugu. Entzun. Aita, guretzat onena zara. Koekeak koekako gika. Esan du aizkoletako horrela egingo duela. Eta tortilla patatarekin ere baizera oso ona. Asko maite zaitugu. Aizue, azeiru preziozia da ez da? Bai. Gaina, idea eman dizute, Xabier. Korrika pixkatein, enborra moztu eta patata tortilla ere bai. Hiruretan trebia. Bueno, segetzeia. Eta zuk, semeari aholkurik ematen diozu? Lourdes? Ni gutxi, aholkuk. Nik esate jot, inberduna gusto aiteko. Eta bea nahi duna, da alduna aiteko, baino gustoko izen berdu. Eske bea bilatu berdu bidia, nik aholkuk beak eskatzen baldin bait, normalia. Aritz, Lourdesen semea da, Jose Ignazioren biloba eta Xabierren iloba. Arriatarren sagan, 6. Geroxeago ezagutuko dugu. Eta zu nola ikusten dituzu kirolari bezala ere, diferenteak dira. Lehen gainera ikusi dugu, pixkat estiloz, joeraz, desberdina dira, eta semeak osaba ere, bai? Bai, estilo desberdina dake bai. Eta Aritz, zeinen tankera hartzen diozu Aritzi? Bueno, eske Aritze goandikan, ikusteko dao, ez, asko. Baina ni tankera gehiago, oain artean behintzat, nire atxana emateio nerbi hortan, oso bizitasun hortan. Gero, klaro, eske dana ikusteko dao, goandikan, nire semiana. Zu Lourdes aizkoran ez zara sekola ibili, baina herrikiroletan bai pixkat. Herrikiroletan? Trontzan ibili zara? Bueno, nahi nun, baina, honek etzian nahiak asko aurrerapenik eman. Esatezian hori etzala emakumen... Bai, zea. Zea, girua, plazan daula ibiltzeko emakumia. Bueno, biliko zen bakizu ze pasatzen. Nik eugitzen nuen nere burukin lan asko. Da. Gure bizimodu izen da, guk umekin ez ginen ibiltzen beharra hainbeste, porque ezin zan, da bi ume hartu eta ezibizi joen ranroberra kargau eurrekin, da Andri eta ama, behen amata, denak hartut, izintzia, berdezu autobus bat, da. Baina ez zainei hori gustatu izan du. Ezke, pena ematen dizu, itxeko batek, aitxa han sufrimentu nik ustia. Diferentziare baduzu, pixka eta pustuekiko eta txapelketekiko, eta, tu Xabier gehiago izan zara pustu zalea. Txapelketak utzila, naiz, urte batzutan da, ero, banekan arroi pixkate, apustu batetik hasi izan, eta gero areke ekarritu errenkan, hor, bata bestia, eta, apustu mordo bat inditut hor, azkeneko 3 urtean, eta ez dut ezin den boaik txapelketatan da natural prestatzeko. Apustu asko jokatu dut, eta gaina korrikare sartu izan dut, eta korrikak palitza handi hartu dut, eta, Eta azken bola honetan, hor txebilizara, erronka bota, eta inorketzio honeltzen, eta azkenian Iker Bizentek heldu dio. Pentsatu, 14 erdiko da, 6 bat oinbiko da jokatzea, Oinbikoa deskartado. Zer bat? Oinbikoakin esperientzi txarra izin da itxok eta oinbikoa bintzat deskartado. Kanardi dena? Kanardi dena deskartado. Kanardiko deskartado? Bai, dena bai. Nahastu pixko du bai, dena kanardiko ez. Ez da. Guk oinbikoa bintzat osatzeik. Jarriteko hori duk eta... 30 kanardiko da, 14 kanardiko eta 6 oinbikoa. Berdina eztek, ez oinbikoa gin. Nola ez? 16 60-ko. Fuera kanardiko eta 16 60-ko.
eta egurra guk eraman. Zeratik ez beste aldea? Bueno. 60 fuera? Ez Kanerdiko eta dena ez. Kanerdiko eta 70ko? Kanerdiko eta 70ko? Bestela, oita lau kanerdiko lana igualatu, bi neurritan. Eta lauti beherare ez, Oita laue lana berdiu. Zu, nire esan? Hamalau kanerdiko eta zortzi irudientzako. Zortzi irudientzako da 12 kanerdiko. Zuk eraman kanerdikoa eta guk 60koa. Konforme, zaute. Venga. Aldi. Horaixi hauta, 12 zortzi. Bueno, dirua hoin, ya. Zortzi. Adrián Villez, Bai. Hostia, no tenéis más que dinero en Gipuzkoa eta. Algunos. Bai, zortzi bai, hombre. Zortzi bai. Erdin, 6. 6 orduan. Galtzeko nahikoa da. Bai, galtzeko nahikoa eta irazteko. Galtzeko, ez da asko, ino, galtzeko. 6.000. Aizkola postua jokatzeko intentzioarekin eta zera erabakitzen dute. Bat, Aizkola desafioa 2018ko aprilaren 8an Tolosako CC plaza jokatzea. Aizkolariak Xavier Orbegozo Arria bosgarrena, diruzaina Tomas Armendariz eta aizkolaria Iker Vicente. Apirilaren 8 ez dago Ainurruti eta Xabier dagoeneko hasi da prestaketekin. Maixu handi bat du bere ondoan, ezin hobea, aita. Ikaslearen kemena eta indarra beharrezkoak dira, baina maixuaren eskarmentua ere garrantzitsua izaten da garaipenerako ibilbidean. Bueno, edurre pronto eta ja ebileiteako moztutza hobia. Pixka behatu ingoeta hortaz, Pixka behatu ingotela, horra honda. Bai, ibili, pixkatu oin. Horrik gaur. Bai, venga, hasi emertegu, ebila, azteko bestela. Gamentik hasi, bai. Oien, behien bat eta girau. Aurretik. Oitik. Ametxe, behien beste bat. Oien, ametxe bat, girau. Joamen, hilera goiti bera. Hemen beste eta girau. Hileri beti gora. Bebe hien. Hemen dimoztu. Zantu goiori. Zantu goiori. Ibili. Horti bera. Han bera. Lehen aitaren markak eta errepasatu ditugu, eta zuk lortutakoen artean ze garaipen, ze apustu, ze nabarmenduko zenuke, Xabier? Bueno, horre deitzen dana maraton basko egor, zea, 20 kanardiko baitea, 20 kilometro korrika, Tolosan. Lana luzia zegoet eur samurre baina bilitututik, horre eur batetik beste atorri depera, eta... Horrein lan asko falta da, argi, Julen Kañamarezek, 10garrengoa ere, oraintxe bota du, eta dagoeneko lanean hasi da Xabier Orbegozo. Julen Kañamarez. Ikustaldek. Hori da. 20 segundu bateko galdu ginen bin kontra, eta gero handikan 6 bat hilabetea hola, hor marka bat zegoen dela 41 urte
jarritat. Intentzio horrekin guino, eta konsegi ginen haustia, hoi ez pentsa broma handiko ikia, porque bi orduta 9 minutuko lan haituk, eta bai, asko penautako marka izen duan bai. Prestaketa aldetik ere gogorra izango da. Bai, hogei kanardiko bai, eta berren buelta plazan ematia, plazan apustun dabilenak galtzen ikisi beratzeok, bestela... Beti ezin da irabazi. Dana irabazi inoretze biek, eta... Eta hemendik aurrera, ze apustuetatik kanpo ere, Laster telebistan ikusiko duzu, Anaia eta semia. Hortxe, gailurra estren perdidon, atera behar duzu, lehiakide bezala, Xabier? Bai. Animatu intzara, horretara. Bai. Beste abentura bat. Eta zer da zailagoa, aizkora, la telebista? Bueno, telebista bakarrik itzan, kilometro pilean eta inber, mendiz mendi, eta hane bereko mere izen dinun, baina, bueno. Aurkezlea zein zen? Etzen Oiane Mateos izango, orko aurkezleaz? Ez. Gaztaina azpi. Gaztaina azpi. Bai? Ez dakit zergatik etorri zaidan izen hori burura. Bueno, ikusi dezuenez, Xabierrek ez dauka hainbeste habilidade dantzan, aizkoran trebexogoa da, bromak aparte, ez duzu pentsatuko, baina buelta asko eman dizkiot, programa hontan azaldu edo ez alantza asko neuzkan, azkenen, kaja hontan, mikrofono honekin lanen, nahiko eroso sentitzen naiz, baina ja esparru personalea pasatzea kosta ite zait. Baina ondo pentsatu eta erabakiet baiet, oso importantea dela netzako Xabi publikoki mezu hau bidaltzea. Sekulako meritua daukazu, ez bakarrik zure marka, balentria, apustu horregatik, bakarrik ez. Batez ere meritua daukazu oso bide zaila hartu dezulako, apustuena, gaur egun aizkolari izatea oso gorra da. Horrekin esan nahi, eta asko zailagoa dela gaur egun, harria 5. izatea, garai baten harria 2. edo 3. izatea baino. Eta zuk hor segitzezu, plazaz plaza, sekulako maila ematen, eta harriatarren izena hor goran mantentzen. Herrikirolen historian arrasta utziko zu, ez da edozein ausartzen, olako abizen pisutxu bat, motxilan hartu eta plazaz plaza haitzen. Hartu gogon, Xabi, etzea edozein, uxo handi bat. Zeiz politak ez da? Bai, albokuakola hitzoiek zaitzea, eskertzen da. Bakar da dien lan asko, da inorrek ikuste ez ditunak, ebila, ozea, bestia bakarrik askotan, eta egun triste asko izan ditu honek bat, egun bertan triste asko izan lehike, galdu ezkeo, baina, nik uste herrikirolako igaltzen magu, ez du lanetzako balio. Ze prestaketa lanak gogorrak, ziren leheno eta gogorrak dia horrein ere? Bai, amor propioa izugarri behar du. Lehenbizi, bera berdu gogua inopaino gehiago. Kirolariek ez du ber bestek animatu zai ez du behar. Be buruti berdu animua. Horti bera, karga goitik ez zuzendu. Behien, hirau, hemen beste bat. Hoidek, ametxe tente, da, hori handiken. Hor behar xumizkat, ileri eta bale. Botan azia, ustu. Tira horrezko hori, hemen, kendu hau. Goitik, hori, kargau. Hoi emat eta hirau. Tuputen, goitik. Hemen beste bat, bebeien. Horti bera, mitxe txikiat. Eurre, bezit llegau. Horra bai. Aztien irua zailo egimer. Bai, baina. Bai. Ezko hutsen, zei berra. Euskatik izit, ja. Bizente gondigen ez du maila ontako apustu iken izan du. Kampeonatutan da atxade horronda horri bili da, eta lan polite egin dauzka, baina ez da sobresalientia. Oin dio, bueno, gaurko aizkolaetan gaztetan dao, pues, hobena bezala kalkulatua. Lehen korriazteko, eukidun punturi, igual ez du harrapago, dema gutxi dut, Lan hon bat egiteko mon jarriko alausteat. Jo, pixkat diferente egin da ezko nabek. Arek,
Guti, bakano, mateo. Bakano, mateo. Aizko handi ebiltzeu gero eta aberi gehiago. Honek azkeneko apustu joka ditu nahen, eta resulta hona mandik eta garanti bazauek lan hona itxekua. Da, arek ere berriz, apustu hondi ikusi gabi ez zeok. Errazien sozialian, apustu gintzen nien, Xaberre, galdu erraz asko. Bueno, hori. Hori, Vicente Inez Xaberre. Aiz izo, eta bioten hori eta zein da. Alunatzen, ni beti nahi jo izaten nun. Bai. Arta responsable gutxi joguak eta jende gutxi alde hau gerin zehatu itiaiz presion nahu, baina bestela tranquilo gutek. Bento. Zer dekatu? Ba, pixkat. Baina, aserako aspaldi aizkoen egin beta. Bale. Gaur mehiko egin du, egon naiz gaur eguardin da pixu hartzeatik hartzea, bat ez duela balio iziten, pixu hartu berdana, ona hartu berrizetuela. Pixu muskulutan hartu berdu zegien. Grasa hartzekotan alperrik hartziala. Hoxe, rekomendako nio, nik, lauita 10-11 kilo izatia. Irratia ekarri dugu, eta orain entzun egingo dugu pixkat. Harrapatzen duan ondo. Halere oso muturrean ibilitakoak ere bazarete, 76an Donostiako belodromoan, eguzki galgatan, Espainiako txapelketa, berako etxea garaile, Astibia bigarren, eta ambulantzian eraman zintuzten, eta harria berriz botaka. Baina eurri dana botata. Hala ere, hortxe. Bai, nitu nik 21 urte. Azkeneko tronkua nik Astibia eta bilo batea zeginen da bestik atzeti ziren denbora dehaztante. Humanitz ondo mosten, ni botako nun aurrena Astibia erointzen da. Da, zein nuen nik azkeneko tronku eta banitzun aurrien ikusten zeuren lagun bat. Gira guait nixo eta gira guaite eman alde batetik, eman bestetiken lertu nintzen. Da, alako baten mostu nuen, baino lertuta. Xabier, zuk hori nola bizi duzu? Ahaleginaren muga hori? Nik limite hori eta ez nahi zaiatzen. Nik zoraiko balantza ez dut inoiz sentitu, ez dut nahi gorputza ez nahu ematen, oso pultsu bajukua naiz. Sentitutena da, ezin etortzen mina gorputzen eta zina, baina limite hori arte ezin dut eman. Jose Mari Mendizabal, Nafarroako txapeldun 3 aldiz eta Euskal Herrikoa behin. Urte dezente erretiratuta egon ostean, 2010ean Jose Mari Olasagastiren kontra apustu gogorra jo zuen. Baina 3. enborrean, bertan behera utzi zuen desafioa Mendizabalek ondo ezik. Bazkaltzera zijoala, bihotzekoak emanda hil zen. Hor batzuetan gorputzan muturreraino eraman duzue. Bai, sobra eskore bai. Eske nahi duna probatu lan egiten hor daude, baina uste inor ez dela apelatuko. Eske lan izugarri dori. Mendizabal eskola ondia zen, eta batez ere lan luzeetan oso ongi erantzutzen zuen. Nola bizi hori eskolariak? Ba, ez dira momentu harrak. Guk azkena pasa zana ikusten ginean. Mendizabaletan zaizan muski. Horratik, niz. Eta bueno, ona pasatzen etor ginean, apustu bat ikustea, eta gio ez zan holakoa gertau, eta bueno, danok uste tristesa marri joan lehitxe, eta ez da bat egarra hoi, baina bueno, zatezut, hoi gutxitan gertau da, eta espero gaina holoxe gertatzia, gutxitan. Zorrelakoetan bertan dagoenak baino, batzuetan igual gehiago sufritzen du bertan ez dagoenak, ez da, Lourdes? Bai, hala da. Aldamenetikan gehiago sufritzea lan ikustet. Beira, besteri, nola aidan sufritzen. Porque aidana ez da konturatzen, igual topea ailatu arte, baina bestia beira da ona, ikeragarri da sufritzen, nola ikusten.
nola bizitzen da aizkolariz inguratuta? Ni zeka ontzestako izu, ondo, beste bezala xe. Eta zuk, arreba bezala, alaba bezala, ama bezala? Bueno, nervio askokin, batiz bat. Bai, apustuk eta jogatzen junien da bai. Eta zergatik, hori? Ez dakit. Hemen tope bat hartzen zan eta niko egin dut eman. Baina zertzen, neurri batean, ikuste zendulako bere aldiko alegin jain bat zutela eta esfortzua, edo galdu zezaketelako, edo zergatik? Baina, oire bai. Galdu zezaketelako eta bestela ez dakit. Oso nervioso gaten ez. Ikeragarria. Horretan ez duzu aldatu? Ez. Ez duzu ikasi horreken bizitzen? Lehenguena initunik, semio baino kilometro gehiago, mendein. Eta esatik mendia? Despejatzea, ez dakit behar izu. Jantxe, ibili. Eta apustu pasarte, jata mendein. Bai, ala biltzen ez. Ezin ez egon, ezin ez egon. Pasetan nien da bai, eta iriazte malin borreiz. Ospak ez duna. Orduan bai. Beste desafio bati buruz hitzein nahi dizut orain. 40 piko urterekin, Gaitzak zuri desafioa bota zizun, eta desafio horri aurre egin eta irabazle, atera zara. Bai, 44 urtekin. Bai. Horrela borroka latza, erabatzen nuen aurrera. Bai, apustu itxarrena nire bizitzen ure izan nuen. Bai. Eta gorrena eta sufrimentu egon duena, bai. Ure izan zen, bai. Gero momentu goztuak izan dituzue, baina zailak ere, bai. Bai, oso zailak ere, bai. Oso zailak ere, bai, ez? Bai. Eta hori, zaizuet, halako gaixotasun larri bat pasatzea, minbizi bat bi aldiz pasatzea, hori ez du edozeinek lortzen. Kristona. Oso gezki ontzan, oso ontzan. Baina, zemat urte dien. Bai, eta horri aurre egiteko adorea ere izan zuen, eta zuen laguntzare, bai? Bai, kriston bizitziko guzen. Hale behin zuen zan. Bai, ez zuena atzea egin. Ez. Hale beti esperantza zegen haren netzako, bai. Kriston esperantza guzun hareken netzako. Bai, eta beira, horri buelta eman eta gaur egun ere, indartsu eta sasoiko. Askorentzako esperantza ederra. Bai. Zemar lan induen arrizkeo, eta giltxordunak endu ziguen, eta giltxordun batekin, zemar lan induen arrizkeo. Nire nahi ezan, aliatzia bi eroidu tronko ebakitzeko moduen jartzia nire iluzio hori zen. Zure buruari ere muga jarri, helburua jarri jarriko naiz behintzat, bi tronko ebaitzeko moduen, tronko bateo bi plazan ebaitzeko moduen, hoxe eskatzen nuen, eta baita jarri ere, eta arrazko bezibizio pila bat egin ditut, ez inolaz, apostute kanpionatuta, baina 45 urtekin izan unik hori, 45 urte antxe ospitalen konplitu nitu, bai. Hala, zein dago gune ben? Kaixo, Aritz. Hola, Kike. Bai. Zer, neko zatorosia? Bai, presko da. Hala, sagaren segida, Aritz. Arria seigarrena. Bai, bueno, zo zein berkoa. Zuk ikusten aldezu zure burua sagaren segida bezala? Bueno, bai, gero zirkustantzien arabera ere ze nola etorrikoan garaiek aldau india, eta bai, gogoa baka behintzat eta... Ama, osaba eta etxitxe. Zeinek eman dizkizu animo gehien eta zeinek jarri duzuela kopetarik ilunena edo? Bueno, dana jartze behan intentzionenakin launtza gehiena, bakoitzak behan galdu nahi mateu eta aizkoa kontun txitxe datiok asko launtzeia eta gero amak etxian beti apoiatu izan dit hartze juten erabaki guztian aurre aiken da aldeten guzti ondo nahiken. Eta zuk Aritz, Arriatarren sagari ikusten aldiozu etorkizuna? Bai, ni bat esango nuke. Hemen gutxixo gehixo erabateago bestea zoze izango ala eta aber denboriak esango. Eta aizkolaritzari? Bai, hoi Euskal Herriko deportian eta hoi ez da inoiz desaparezituko. Eta guain zer esango zenieke astear dauden gazte hoiei? Aizkora lehenengo aldiz hartuko duten hoiei?
Nik esango nieke afizioa benetako ezpadauka alferrik estea dela aizkoran. Etorkizun ez da olako. Eta Ez diozu etorkizunik ikusten, eskolari. Eskolari ez da, lana, ugari eskolari onduan. Eske, bakizu, ze lan egin behar dien, astero entrenatu behar da. Eta eurre jarri, kendu, gainak astu, eurre ordain behar da, gogotik. Eta ez duzu, bilabetan da urte erdiaten ez da, ikan eskolaria, urteak eta urteak eta urteak. Eta ez du mehezi, baina, afizioa balden badauke berak, kentzeare. Zait, ongi dutzen, baina, launtzea hasteko aizkoren, etorkizun ez da honlekura ez du eman behar, persona. Gero, jakin izkio bai, neizan naizen bezalako bat teago dela, baina oso zaila baita, unateatzen. Etorkizuna nahiko beltza ikusten dionik. Oso ofizio gogorra da, ikaragarri gogorra. Egurre asko balio du. Gaur aizkolari baten prestaketa ikaragarri garestia da. Oraingo preparazioak eta seguru askoz ere hobeto kontroladutakoa dira, eta baina hala ere etorkizuna auskalo. Igual hemen nahi da esaten askoa idala bajatzen daizkoa eta bat eta beste jautzea, baina bueno, igual lehengo maila handio izta ongo, baina bueno, aizkoa etzat iruditzen bukaukoanik, beti afizioa gutxi gehiago beti horri zengoa, eta gazteke baina aizkoa politia badure eta nik uste segitzeko mondo, momentu behintzat. Arriatarren sagak izango aldo, segidarik? Ez. Ez dut ez. Ez, Zergatik ez? Ez da golako hortik bizitzekan. Hortik izto bizitzekan. Aritz, gaztena eta eritxu zait baikorrena zuzarela. Bueno, demure bakoitza behan lekon jartzeu, baina, esperientzi duen jendeak hitzek, eta ze esango izu, guztoko lekun aldapaik ez tola esate de, baina alda nahin berge da, eta ikusikoan nun bukatzen nahizkoan kontu hone, baina nire ustez beti seiuko aizkoak presente Euskal Herrin eta deporte bat ez da nahi bukatuko. Ze ikasi duzu aititaren gandik, ze ikasi osabaren gandik eta ze ikasi amaren gandik? Bueno, tio eta titiatikan batiz bat gauza bat importantena dela saieu ezer ez tola hemen, da deporte hontan batiz bat berdezule ingurun jendia launtzen, da ero norbeak dedikazio handi eman behar diozula, porque saieu eta saieu, azkenean norbean objektibo lortzia dola. Da, amanetikan, animok, beti, gustoko dezun gauza baten benetan gustoko baldin mazu behintzat, aurra egin behar dela, eta intenta behar zula behintzat, honen naizeten aukeratzezun hortan, porque gauzak erdipur dizkaiteko, hobe dela batez itia. Xabier, zu laguntzen ere izea entrenatzen ari zara, hiloa, nola ikusten duzu? Bueno, mutila aiatzen dena da, fizikamente eta ondo indago mutila, eta esan duna mindeiak, 6 hilabete ez dela eskola egiten, eur asko txikilu behar da etorkizuna zalantzan dago, zalantzan. Baina, bueno, beltza ezingo dugu ikusitea, bat ematek aurre emerko zoze, bestela triste jarriko zaigu kirola, gure kirola hau. Barrenien, koska horiek. Barrenien, oida. Oida, barrenien pasante. Hasi barrenetik an. Oida. Bale, salta gu, Bale. Eta oain arte indezunan hankasartzea gaun dina zeizan horitzaka? Apustu prepatza orduan, apustu iteko orduan? Bueno, hankasartzeek asko. Horietatik saia dugu ikisten da galdutakoan ikisi inbertitu baita, irabazitekoan burui buelta gutxi ematen zaio, gauza garra izatea, baina galdutako tokatzen dian, ikisi handikan. Inoiz, aititek atxaka bat dizu zoze, ez duzun ondo egiten, inberkotzen duela. Egunero, entrenaturo, Ez, alboan dana ondo itezula esateko nara ez du balio. Lehen hortik pasatako gizona ikaso inbertzaie. Jardunak egak ustela orduan, ofizio bai. Zer, ariz, zukin berragazuna, baina estudiok eta pixka segita, gero hoi belaxe bukatzen da, pasaizo egitea, gero beti daude moria. Bai, azkenean gaur hon estudio bere gauza gutxi da. Badaude horre, baina eskolaiak estudiok eta bukautak gero berriz hasienak eta maile politia ematen edinak eta... Zuretzako, tio, baina arte aizkoan asistinen etikan referentia zein izen da? Nik referente etxien eukidet,
beti akusten da ze jarrontzatena, nik hori eukidet. Hain etzago referente ondina, atxuetena atxitei buruz da, egi esan gauza hondik inditu da, eroz zure beti referente izan zea. Geldik egontzen arren, sakrifizio, sakrifizio eskatzen apustu prepatzia eta Lasarre, goi. Hostia. Ez zai asko gustatzen dena. Iloba entrenatzen duen bitartean, Xabierrek ezin du burutik kendu hemendik gutxira Iker Bizenteren kontra izango duen erronka. Ziur nago trumoiaren hotsak bezalaxe egingo diola apustuak burrumba buruan. Laukote, benetan eskerrak eman behar dizkizuet, benetan solasaldi ederra izan da, gaurkoa, momentu unkigarriak izan ditugu, umoretsuak ere bai, denetatik ezautu dugu, eta orain altxatzeko, zutik jartzeko eskatu behar dizuet, maiera eman behar digulako programari, hementxe, Jose Ignacio, Harria bigarrena, seme-alabak, Lurde, Xabier, Iloba, Harria seigarrena ere hementxe daukagu, baina sorpresatxo bat ere badaukagu. Zez, pentsa, zuek hemen berriketan lasai asko jarduntzarete, baina hor batzuk entzuten ere izan ditugu. Hemen saga osatzeko batzuk faltazezio, eta ara, hementxe datozkigu Lourdes, Julen eta Jesus. Bueno. Ara. Baina. Ta izan. Begira, entzun ditugu iritzi baikorragoak, entzun ditugu iritzi eskorragoak, baina nik zuen hitzak eta entzundan ikusten dut bai Harriatarrek eta bai Azkorak izango dutela etorkizuna, eta hori sinistuta oparitxo bat ekarri zuet. Ea zer iruditzen zaizuen. Eta da, Harria zazpigarrenarentzako kamisetatxoa. Ni ziur naulako etorkizuna baduzuela. Eta nork dake, agian zazpigarren hau, emakumezkoa izango da. Familia bat, Jose Ignacio, Xabier, Lourdes, Harriatarrak. Ignacio izan zen lehena, Ariz da seigarrena, Jesus Mari, Iñaki, 6 guztira. 6 aizkolari, bizitzaren enborretik erantzutako 6 ezpal.